Zuberitza garaian jardun ginean hau dana prepatzen, da gero baitare aparte jokua, dana birziklatzea buruz, da guain horri buruz ikoizten presentazioa. Birziklatzea da gauza zaharrak bere erabiltzea. Leheno garai baten sortzetan basuria zaurte eta gotezan batana pentsete haute zian. Leheno sukaldeko produktu frigorifikok eta labak eta delikabaztare botatzen zituen. Lekua egia oika alarazten bezala. Olariako itakezko egia dana zaborra bota ezken. Papela eta kartoia. Papela eta kartoia arbolazatik anatatzen zelulosa izeneko likido moko batekin ikia. Ez badugu birziklatzen papela eta kartoia. Arbolak eroida basua gutxitzea. Modu da, hoi ez letatzen hartu dugu. Bidirua desagertzeko lagubia urtea. Baina, bihurtzeak errexe eragileke. Ez deu birziklatzen gure ingurumena zikinduenua. Plastiko eta latak. Plastiko eta latak 100.000 urtetartian berrizateuen desetzeko. Mikroorganismoak ezin dutelako deseen. Ez badeu nahi gure natura plastiko beteta egotia edo zaborrez beteta egotia plastikoa birziklatzen onera asko dut. Kristalan birziklatzea oso da. Kristalan birziklatze prozesun orduna botilak eta bildu eta lantegita ematea. Hor pegatinak eta kendu, garbitu, makina batez sartu da txikitu itxeia. Akio horako tontonak ditu da horiei beste ondarba da sosa bota eta berriz botilak itxeko erabiltzea. Kristala birziklatzen onura asko lortzea. 300 botila birziklatakoan berritxeko baino 150 kasulio gutxi gastatzea. 3000 botila 1000 kilo pixertzeko eta horiek birziklatakoan zabortegin 1000 kilo gutxio egotia suposatzea. Botila bat birziklatakoan horrek ematen energikin 4 ordu bombila piztuta ekitzea du. Atmosfera uneko gutxio kutsatzen da. Materiala birziklatzeanean erdi bakarri birziklatzea da. Urare erdi bakarri birziklatzea. Orduan uneko eta materiala birziklatzea da. Papela eta kartoia birziklatze prozesu. Lehenengo neurra moztea eta hemendik zelulosa izeneko zelula bat haien ateatzea. Eta horietatik fabrikata eta ematetue eta noiekin papela sortzea. Olako papel bobinak, hemengo periodiku eta kartoiak da hola. Eta hauek ibilita gero 6 urdeu zabortegi ez ematen. 6 urdeu konteiner urdineta botatzen, gero hortik emate zehara ematetue, talier eta lantegita ematetue. Eta gero berriz birziklatze prozesu gozea. Orduan berriz bultak egitea eta orduan berriz egin da. Horrea botako eta hartara berriz egin da. Papela eta kartoia birziklatzea onura asko ekartetxu. Zuaiz gutxio emoztegia eta oxigeno gehiago sortzeu. Argindar energia euneko egitarri aurrezte deu eta ura euneko larotasera aurreztea. Inguruko ibaiak, atmosfera eta lurrak euneko 92 gutxio kutsatzea. Papela eta kartoia zaborte
deporte egiten gutxiok irego atara. Plastiko birziklatzen lantegia etortzanean aurrena garbitzea da gero lehortu. Garbitzuta lehortu ondoren makina batekin txikiutzea. Txiki ondoren makina batea erori eta makina hortan puztuta botuitzea eta moldekio pieza berri sortzea. Plastikozko ontzik birziklatzean onura asko lotutea. Zabaltegin olako materialik ez du bilatzen eta hola inguru garbi okiko dut. Plastikozko ontzik egiteko petrolio asko ibili eta birziklatze prozesu ibilizko asko birziklatko nuke. Eta petroliotikan plastikoa lotzeko behatian produktu kimiko hauek baina gutxi hoberdia biziklatzen prozesu nintzenak. Eta petroliotik plastikoa lotzen atmosfera asko kutsatzea. Metalezko ontzin birziklatze prozesu. Lehenengo aluminio ontzik danak kontainoetan bildu itxeia eta gero konpakta utxeia. Eta horiek birrindutakoan danak laude batek pasatzea eta han danak gurtu itxeia. Eta gero aluminio barrak sortzeia eta horiek lamina itxeia eta berrizen lata hori sortzeia. Eta horiek ja berrez itxeunian berrizen bildu itxeia eta berrizen guelta oso eman eta lata berriz sortzeia. Aluminiozko lata bat birziklatzea denean onura asko lortzea. Lata bat goxitatik ateatzea denean urte energia asko kontsumitzea. Orduan latak birziklatzea bat energita hori asko aurrezte dut. Latat birziklatzea denean energia asko aurrezte dut eta 3 ordute erdiz dagoeko lehizio ikustia. Lata bat birziklatzea dut. Eta baita ere, lata bat birziklatzea denean atmosfera euneko 95 gutxio kutsatzea. Izan ez ditu egin izaten produktu kimiko kutsagarrik. Gehien birziklatzeko erabiltzen du ontzik ezautzen dituzuen. Gehien erabiltzen den ontzik dira porzelana, laurdina, vidrioana, berdia eta enbasena hori. Eta hoen esplikauko izan bakoitzea zer gota behar duen azerrez. Edukion eta beka. Zumo potek, aktimela potek, esniana, lasa, hori, nahi dugu potek. Erakutsi atera. La, zumo potek, tomate potek, esniana, da estia bota ber papela, erropan, kristala eta botila, da esari. Nikoen edukiontzi berdine buruz egiten duzen. Bota berda, periodikok, galleta kaja, kartulina, papela, eta horako gauza. Eta ez da bota ber, plastikozko poltsak eta erabilitako mukizapi eta horako gauza. Edukiontzi berdea bota kristala. Lata, ezin da bota lehorako kristala, txikutako kristala eta tapoiak. Da, botila, bota erdia, tapoiak enduta.
familia trapuzarra da erropak eta otadezke. Ez da otaber erropa eta ez da nezen. Egiotzi matoira motareta janari nondakineak, langadek, papelakin o mukikin da ibilitako trapuzarra o papela zerbiletak, material organiko zindako gauzak, gortzia bidez, da txotxa da, kafea hotxa da, musio hotxa. Ez da bota behar sukaldeko errautxak, lurra, erraztu ondoren mozikina, ilia, pakete da animalika. Ze bota ezakegu, errautxak eta lurra, erraztu ondoren zikinak, ilia, pañalak eta kompresak, pañalak eta kompresak, gaietan utzi, da metxero, da poltsa, da muki zibilitako zeak, papela, hola mokula horrek zaguta daudenak, gaztauta zaguta daudenak, eta horako gauza gehiago. Antigunean, badaude gauza batzuk kontenedorretara ezikian agota. Eta gauzako, erdik, zoki bat egitzeu kontenedorretara bota beraztian gauzak emateko. Horrela ematia ere material elektroniko da informatiko, eskolako gauzak, eskolako hori da adibidez, sukaldeko tresnak, frigorifiko eta olako gauzak, eta olako gauzak, eta olako gauzak goitzen gauza diferente da. Txata da, da, pilak da kotxeko baterik, egu da mueblek, sukaldeko da lantegiko gauza zerrak, eraikuntza alditakoan soldatzean gauza, egu da olako gauzak, gurpiak, kotxeanak da, eta pinturak, disolventek da produktu kimiko. Gure eskolan da herrin dauden birziklatzeko